Irudiak lantzeko programa guztiek izaten dute toki bat tresna kaxa deitzen dena. Tresna horiek ikonoz adieraziak daude. Ez ditugu nahaztu behar tresna kaxa eta tresna barra. Tresna barra aukeratzean, ordenagailuak martxan jartzen dituen funtzioak aurkituko ditugu. Tresna kaxan ordea, eskuz gure kasa erabiliko ditugun tresnak aurkituko ditugu. Ikus dezagun zertarako balio duen tresna kaxako tresna bakoitzak. Azalpena arrasteko, funtzioen arabera hainbat multzotan sailkatuko ditut. hauta tresnek irudi baten alderdi bat hautatu eta haren gainean jarduteko aukera ematen dute. Lauki zuzena tresna, irudian eremu laukizuzenak zenak aukeratzeko erabiliko dugu. Saguaren eskuineko botoiaz, ikonoaren gezitsua sakatuzkero, beste aukera batzuk eskaintzen dizkigu, formaren aldetik, elipseak, hilara edo zutabe bakarra. begizta tresna irudian gustuko zatiak eskuz aukeratzeko erabiliko dugu. Saguaren eskuineko botoiaz ikonoaren gezitxoa sakatuzkero, begizta poligonala eta begizta magnetikoa aukerak erabili ahal izango ditugu. Agatxo magikoa tresna kolore bateko eremuak aukeratzeko erabiliko dugu. izenak berak ezin hobe adierazten duen bezala, margotzeko eta marrazteko tresnak, irudiaren gainean ere muiakinak margotzeko naiz marrazteko erabiltzen dira. Pintzel zuzentzailea eta partxea irudiaren alderdi bat kopiatzeko erabiltzen dira. Gero, kopiatutako zati hori irudian beste alderdi batean itxatz dezakegu akatzen bat zuzentzeko. Pintzela eta arkatza tresnak, pintzel eta arkatz gisa erabiltzeko dira. Klonatzeko tampoia irudiaren zati bat kopiatu eta irudian bertan beste toki batean jartzeko erabiliko dugu. Historiaren pintzela dela medio, atzera egina al izango dugu eta ezabatu. Ezabagailua tresna, bai borragoma bat balitz bezala, bai alde zaurretik aukeratutako eremuak ezabatzeko erabildaiteke. Degradatzeko tresna, aukeratutako eremu bat kolore degradatu batez betetzeko erabiliko dugu. Eta pintura potea tresnaren bitartez, aukeratutako eremu bat kolorez beteko dugu. Luma irudiaren zati batzuk aukeratzeko edo ebakitzeko erabiliko dugu irudiaren gainean marrak eginez. Lauki zuzena eta beste poligonoak izeneko tresnen bitartez poligonoak egin ahal izango ditugu. Tanta kontagailua dela medio irudiaren puntu bateko kolorearen ezaugarriak jakina ahal izango ditugu. Irudiko bi punturen arteko distantzia ere neur daiteke tanta kontagailua erabiliz. Kolore aukera tresnaren bitartez marrazteko zein margotzeko erabiliko dugun tresna bakoitzaren kolorea aukeratu ahal izango dugu. Hautatzeko eta marrazteko eta margotzeko tresnez gain, badira beste batzuk, beste ekintza batzuk egiteko aukera eskaintzen dutenak. Ikus ditzagun. Mugitzeko tresnaz, geruzak naiz objektuak lan ere muan zehar mugituko ditugu. Ebakitzeko tresnaz, hautatu ez dugun alderdia ezabatu ahal izango dugu. Sektorea tresnarekin web horriak landuko ditugu. Tresna horren bitartez, web horria zatitan sailkatu ahal izango dugu. Eskua tresnari esker, lan lehioan zehar ibiliko gara. Testua eta testu maskara horizontal naiz, testu maskara vertikal tresnen bitartez testu idatziak eta testu formako multzoak egin ahal izango ditugu. Zoom tresnarekin irudia haunditu edo txikitu egin ahal izango dugu. Nahasi, fokatu eta atz tresnaz. Urren ez urren, irudia nahasteko, fokatzeko eta margotu berria dagoen zerbaiten gaina Atza zigurtzita dagoenaren efektua lortzeko, erabiliko ditugu. Gehiagizko esposizioa, gutxiegizko esposizioa eta esponja tresnak, urren ez urren irudiaren alderdi bat argitzeko, iluntzeko, eta koloren saturazioa haunditzeko edo txikitzeko erabiltzen dira. Hauta tresna, lerro bat aldatu gabe osorik edo zatika aukeratzeko erabiliko dugu.